Kaixo, bideo honetan jarraituko dugu aztertzen zelan faktorizatu polinomioak. Aurreko bideoan erabili dugu biderkagai komuna eta identitate nabarmenak edo laburbidezko formulak. Eta bideo honetan hasiko gara bigarren mailako ekuazioak aztertzen. Hirugarren herramienta erabiliko duguna polinomioak faktorizatzeko izango da bigarren mailako ekuazioak ebazteko erabiltzen dugun formula. Orduan, daukagunean polinomio bat bigarren mailakoa dana, guk faktorizatzeko bilatu behar duguna dira erroak. Zer dira erroak? Pues polinomioaren zenbakizko balioa 0 egiten dabezen xen balioak. Beraz, berdintzen badugu polinomioa 0gaz, lortzen duguna da bigarren mailako ekuazio bat. Beraz, hau ebazteko erabiliko dugu bigarren mailako formula. Eta lortuko dugu balioak izango dire, ekuazioari begira izango dira ekuazioaren emaitzak, k1 eta k2 kasu honetan. Baina polinomioaren erroak izango dira. Beraz, polinomioaren erroak edo ekuazioaren emaitzak kalkulatzea gauza bera da. Zergaitik? Ekuazioa bihurtzen dugunean noiz? Polinomioaren zenbakizko balioa 0 egiten dugunean. Eta orduntzeia bihurtu dugu ekuazioa. Orduan, lortzen dugu zanean honek erroak lortzen dugu zanean, lortu dugu polinomia faktorizatzea. Izango da, x ken k2 bat bider x ken k2. Zergaitik? X k2 bat denean, kasu honetan eukiko genduan. K2 bat ken k2 bat, 0. Eta 0 bider edozer da 0. Orduan, erroa da k2 bat. Eta kasu honetan, gauza bera k2 birekin. Hemen zer arreta ditzen dozkuena, izan alda, hau. Orduan, hau beste kontu beda. Zergaitik biderkatu behar dugu beti arekin. Kasu honetan, konprobatu nahi badugu, ea x ken k2 bat, bider x ken k2, ia emoten dagoen polinomio hau, konturatuko gara ez dagoela emoten. X karratu biderkatzen dugunean x bider x karratu falta iaku a koefizientea. Orduan, biderkatu egin beharko dugu agaz. Eta hau beti gertatzen da? Bai, azkenean, bigarren mailako ekuazio hau ebatzi egiten dugunean, gagoz, infinito ekuazio baliokide ebazten. Ze kasu honetan adibidez, bilatuko dugu ekuazio honen beste baliokide bat. Izan alda, x karratu, zatitzen badugu dana agaz, x karratu zatia, x karratu. Gehi, b zatia, x. Gehi, c zatia, berdin, 0 zatia edo 0. Ordan, ekuazio honen bidez, ebatzi dugu, formula honen bidez, ebatzi dugu ekuazio honen emaitzak. Eta izango dira berdinak. Berdina, ze ekuazio baliokide da. Ordan, lortzen dugu zanean erroak, eta ipinten badugu faktoreetan, biderkatu egiten badugu, lortzen duguna izango da ekuazioa non x karraturen koefizientea bat da. Horregatik, beti fijatu behar gara, zerekin biderkatuta dagoan x karratua, eta horrekin biderkatu. Ikusiko dugu adibideen bidez. Adibide honetan, bigarren mailako polinomioa dugu, aztertzen badugu, laburbidezko formulak ezin dugu erabili faktorizatzeko, beraz, erabili beharko dugu bigarren mailako ekuazioen formula. Orduan, egingo duguna, izango da, polinomioa berdintzen dugu 0gaz, erroak ateratzeko. Bileko eta purtsuet fintzuago. Orduan, ordezkatu egiten dugu formulan, orduan izango da x berdin minus 6, beraz 6, plus minus, erro, 6 karratu 36, ken lau bider bat, bider sortzi, zati, bi. Beraz, 6 plus minus, 36, ken 32, zati bi, beraz, 6 plus minus lau, erro lau da bi, zati bi. Beraz, lortzen dugu, x azpi bat dala 6 gehi bi sortzi zati bi lau, eta x azpi bi
da 6 gehi bi sortzi, barkatu, 6 bi lau zati bi, pues bi. Vale, beraz, honek dira erroak. Vale, erroak. Polinomioari begira dira erroak. Eta ekuazioari begira dira emaitzak. Beraz, polinomioa zelan geratzen da? Pues izango zen. X ken lau, bider X ken bi. Eta hau da polinomioa faktorizatuta. Bueno, adibide honetan, bigarren mailako polinomioa daukagu, aztertzen badugu ezin dugu Lanford-Bidezko formulak erabili. Bueno, orduen, bi eratara egingo dugu, bale? Nik esango neuke, beti polinomio bat daukagunean, lehenengo albada biderkagai komuna ateratzea. Bai? Beraz, kasu honetan, esango zen bi, bider X karratu, gehi 6X, gehi sortzi. Bale, orduan, orain, polinomio hori faktorizatzeko erabiliko dugu formula. Orduan, X da minus 6 plus minus erro, 36, ken lau AC, izango litzateke 32, zati bi. Beraz, kasu honetan, daukagu minus 6 plus minus bi, zati bi. Eta orduen, X azpi bat izango litzateke minus lau, eta X azpi bi izango litzateke minus bi. Bueno, honek dira erroak, bale? Erroak eta ekuazioaren emaitzak gauza bera dira. Beraz, polinomio faktorizatuta, geratuko zen, X erroa bada minus lau, pues X gehi lau. Eta erroa bada minus bi, X gehi bi. Baina kasu honetan, biderkatuta dagoanez bigaz, orduan bider bi. Eta oso izango litzateke polinomioa faktorizatuta. Ez bagara konturatu, erabiltzen dugu formulan hasierako koefizienteak, beste barik. Orduan, X berdin. Izango zen, minus 12 plus minus erro. 12 karratu, minus lau, bider bi, bider 16. Zati, bi, bider bi. Bueno, orduan, X izango zen, minus 12 plus minus 154, ken 128, zati lau. Beraz, hau da 16, erro 16 da lau, minus 12 plus minus lau, zati lau. Beraz, X azpi bat izango litzateke minus 12 minus lau, minus 16 zati lau, minus lau, eta X azpi bi izango litzateke minus bi. Vale? Beraz, erroak berdinak dira, honek erroak. Eta lehen ataratakoak berdinak dira, hau da, ekuazioaren emaitzak berdinak dira. Zergaitik? Bueno, pues, azken batean hemen atera dugulako biderkagai komuna bi, baina ekuazioak baliokidaria, X karratu ken 6X gehi sortzi, edo 2X karratu gehi 12X gehi 16, baliokideak dira. Emaitzak berdinak dira. Eta faktorizazioa, bueno, pues, kasu honetan, jarraitzen badugu, orain egin duguna, kontuz. Ze, klaro, guk erroak bai dinogu direla. Erroa denez minus lau, pues X gehi lau, ados. Eta erroa denez minus bi, pues X gehi bi. Vale. Eta fin, ez, ze hauze biderketa egiten badugu, X karraturen koefizientea bat izango da. Eta gu daukagun polinomioa da 2X karratu. Vale? Hau frogatu egin alduzue, eta klaro, hau egiterakoan, hau biderkatzen dugunean banatze propietatearen bitartez lortuko dugu. Hauze, X karratu gehi 6X gehi sortzi. Beraz, zer falta iaku? Biderkatzea hemen bigaz. Zergaitik bi? Pues dalako X karraturen koefizientea. Horrekin biderkatuko dugu. Bueno, kontuz honekin, ze hau izaten da, akatze nahiko arrunta, vale? Kontuz.